Arratzaldeon dano jongi etorri martxoko plenoetara, dano gareia agertu beraz kontsi nahi duzunean. Gai-zerrendako lehenengo puntu da otsailaren 8ko aktaren onarpena. Eta 9. puntuan daukat akats bat jartzen dut. 9 aldeko boto eta zeintzuk eman dezuen eta gero besten izenak, baina ez da jartzen ze boto eman zuen, eta da azten ituen zilagun hori zuzendu ingo dut, bale? Hori izan da, norbetiak zozer esateko? Bueno, hau batez, zuzenketa horrekin onartuta gehatzen da. Alkatearen jakinarazpenik? Ez. Bale. Hirugarrena, berankortasunari eta ordaintzeko bataz besteko epeari buruzko informazioa. 2021ko 4. hiruilekoa. Bialdu genizuen informazioa, egindako ordainketa eta, bueno, egindako ordainketak bai, eta ordaindu gabeko eragiketen gainean. Eta besterik gabe jakitun izateko. Aldundira bialduta dago. Laugarrena, udal euskaltegiko eta Mispirualdeko 2001ko aurrekontuen likidazioak onartuz emandako dekretuen berri ematea. 3 dekretu die, guztiak emantzien martxoaren 16an, eta bertan jasota daukazue emaitza, urteko aurrekontuaren emaitza. Da besterik gabe baita jakitun esateko. Bai, nik itzartzea nahiko nuke. Nik puntu honetan bakarrik, azpimarratzea edo gogoratzea nahiko notzak gobernuari, abenduan ez urtarrian barkatu aurrekontuetarako akordio bat sinatu ginoan, bai, eta puntu batzuetan edo proiektu edo proposamen batzuetan, aipatzezan gerakinetatik bideratuko zala partida hori aurrera ataratzeko, proiektu hori aurrera ataratzeko, proiektu batzuk aurrera ataratzeko, akordioan sinatu ginean, nolan, gerakinetatikan bideratuko zen partida bat, bai? Besterik gabe, gogoratzea nahiko nuke horrek pendiente dauzkagula, eta oin dotauleke ditugula partida horrek eta proiektuak garatzen hasi, besterik gabe. Bosgarrena, hirilurren balio gehikuntzaren gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskalaren aldaketa. Aldaketaren arrazoia da konstituzionalak emandako epai batera egokitzeko arau forala aldatu sola foru aldundiak 7/2021 foru dekretu arauaren bitartez eta proposamena izango litzeke. Ordenantzaren 6. kapituloko izenburua daukana oinarri ezargarria horren erredakzioa aldatzea, baita zerga arautzen duen ordenantzaren eranskineko lehen atala, portzentaje taula bertan bera lagatzea, eta zergaren eranskineko 2. atala aldatzea, eta karga tasa berria onartzea, hau da 1,5%koa. Gaur argitaratu da gaun, gero ja azalpen hasien, hori proposamenak, hori de proposamenak. Noain, emango jonduke hasierako onarpena, 30 egunez jende aurren nengo litzeke, eta ez balin bada inolako reklamaziorik aurkezten, behin betirako onartuta ulertuko da. Hori esan da, aldaketa hau onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen da. Jarraitu ingot. 6. zerbitzuko langileen guardiak. 2018an erabaki bat hartu zen zerbitzuko langileen guardiak arautuz eta ordainketak zehaztuz, eta orain proposatzen da erabaki hartako 3 puntu aldatzea. Eta aldaketak izango lieke
astebeteko iraupena izango duten guardiak esartzen dira. Hau da, langile bakoitzak astebete natural batean 24 orduko guardia izango du. Emango zaion telefonoari erantzun beharko dio eta gehienez ere 3 orduko denboran. Bergaran, arazo dagoen gunera bertaratu beharko da premiazkoa denean. Telefonoari ez erantzutea edo emandako denboran ez bertaratzea laneko arau uste konsideratuko da dagozkoen eraginekin. Baita, proposatzen da beste 2 puntu aldatzea, 4. eta 5. Laugarrenak. Langileen oporraldiari dagokionean guardiak besteen artean banatuko da. Eta horren berri eman beharko da obra eta zerbitzuetako buruari. Eta egun horietan 105% dedikazioa 110 artekoa izango dute. Eta berdin bajan dagoenean beste lankideren bat. Erabaki horrek atzera eragina eukiko luke 2018. Proposamen hau onartzaren Argitzu nahiko nuke, Kontxi. Aldaketara ekartzen dien proposamenak bidie, bai. Bat, erantzun denporarena eta bestia oporretan ordezkapena eitzen danean 110% dedikazioa izatea. Bajen kasuan lehenbe aplikatzen zen punto bada. Barkatu. Bi aldaketa horiek onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da. 9 aldeko botokin, 6 aurka eta abstentzio batekin. Boto azalpenik? Bueno, nik bai nik nuke gure botua azaltzea eta zaitxikan bozkatzen dugun kontra. Gure ustez eta aztertuta pixkat urkonsortziak eskaintzen daren zerbitzua aztertuta, usten dugu gaur onartzen den, plenoan onartzen den aldaketa honek, herri txarrendako eta herriarendako galera bat suposatzea izango dela. Hau da, herri txar batek ero herri xan arazoren bat badago, ordu batetikan, hemen onartu dana da, langilea ordu batetik, aurkezteko epia ordu batetikan 3 ordutara pasatzea, bai? Orduan, urgalera bat egongo balitza, 3 ordutara arte zain egon biako litzak. Orduan, ikuste dut, herri txarrek argita garbi, zerbitzuan galera bat izango lukiela, eta urgentzia baten aurrean, argi dago, ordu bat zain egon edo 3, kristonalia dago, eta are gehiago urgalera bat badago. Horregaitxik gure kontrako botua gogoratu beharra dago bai, bere momentuan erabaki zala zerbitzu hau bere ganatzea udalian, orduan ere gure alderriak ezala honen alde agertu, eta argi dago, urteak pasa ala, ikusten da, zerbitzuak bere ganatzeak bai, bere arazoak eragitzen dituala, eta hemen dago bat, arazoetariko bat, azpimarratzen dut, beste herri batzuetan urkontzortzioak ordubeteko epian erantzuteko bete beharra dauka, eta Bergarako udaletxean, 3 ordutara pasatzen da erantzun hori. Besterik gabe. Erantzun denbora gehienez ordu batetik 3 pasatzeak ez dago esan nahi erantzunik ez dela emongo 3 orduan, bai, gehienez 3 ordu izango dela erantzuteko denbora. Erabaki hau hartzeko orduan, zerbitzuak azkenengo urtetan eukidaren evoluzioa aztertu da, eta esan beharra dago udal zerbitzuko langile honek udal langile izatera eta zerbitzua geure ingenuanetik, ez da bakarrik txarrera indoguna ez dana hola, guztiz kontrakoa gai. Indoguna azterketan ondorio estatu dugu, emoten dugun zerbitzua asko mejorauta dagola, eitzen dien mantenuak eta eitzen dan lana ondo eitzen danez, irterako purua asko murriztu dela, lan hona eitzen dalako udaletxetik, eta horren aurrian, eta eskaera horren aurrian, indoguna da oreka bat topau bai. Ordu beteko erantzun horrek, langileengan 365 egunetan daukan
pisua, eta zerbitzu horren urgentzia zenbat egunetan izaten dan, eta urgentzia horren barruan ezinbesteko egoera horrek zenbat izaten dan. Eta oreka hori pentsatzen dugu, baloratzen dugu mantentzen dela proposamen honekin, eta zerbitzua dudabarik urtez urte azkenengoko hamarkadan mejoratzen joan dela, eta horren emaitza bat dela hau. Nik argila nahi dut, ez dutela zalantzan ipintzen langileen profesionaltasuna. Ulertzen dut langileek bere lana ingo dutela eta ondo ingo dutela, eta ez dut zalantzan ipintzen profesionaltasun hori. Baina bai, esaten dutena da, eta hemen azpimarratzean nahi dutena da, herritxar batek, galera bat aukiko balu, oinartean ordu bete, gehienez ordu betian erantzun bat jasoko da dela. Hemen aukera dagola, ordu betian erantzuteko, baina onartzen duguna gaur dela gehienez 3 ordutan. Orduan, bai dago galera bat, eta herritxarrak, zoritxarrez, oso gertauko balitz, 3 ordutarako itxaron aldizia aukileke da bela. Eta hori gaur onartzen dugula. Eta hori nire ustez bada galera bat. Eta ez dut esaten zerbitzua eta profesionalak, ez dianikan profesionalak, bai, teknikoak profesionalek izango dira, baina hemen erabakitzen dana da eta onartzen dana da galera bat, herritxarrendako galera bat. Naiz eta gaur egungo egoera eta indian mejorekin, egoera onoa izan. Baina, tokauleke da, eta tokatzen bajatzu, 3 orduko itxaron alixokiko da herritxarrak, besteik gabe. Udabarik zerbitzutan balora duen behar izaten dela, bai. Izan leike urgalera, izan leike argindar barik, izan leizke zerbitzu asko bertan bera lagatzia, eta urgentziasko erantzun horrek gauza batzutan, zerbitzu batzutan derrigorrezkoak diela eta emon beharrekoak. Dinot berriz, azterlan baten ondoren hartutako erabakisa dela, ur zerbitzuaren mantenua eta egoeria asko mejorau dela, eta horren ondorio bat dela hau, eta oreka bat mantentze aldera. Herritxarrak pentsatzen dut zerbitzu oso ona jasotzen da dela ur zerbitzuaren aldetik, eta beste barik oreka hortara, bai. Ez dago esan nahi 3 ordu itxoen beharko dugunik, bada brigada bat oso ondo erantzuten dagona, edo ez dagona beste langile bat gerturatuaz, edo telefono erantzun, eta momentuan udaltzaingoaren bitartez, edo danadalaren bitartez, erantzuna. Ez duka zalantzarik ona izango dela, eta dinoten moduan, urgentziasko erantzunak beste hainbat brigadetan moduan, baloratu behar die eta oreka horrek mantendu behar diela. Beste iguarik. Horrengo puntura mesedez kontzi. 7. puntue, arrazionalizazio planaren onarpena. Bi plan izango lieke bata 2014-tik 2021 eta bestea 2021-eko urtarriletik aurrerakoa. Bai baten eta bai beste planaren aplikazio izango da, jubilazioa aurreratzen duten udaleko langilei eta beti ere aitortzen dien pensioan gizarte segurantza koefiziente murriztzaileak aplikatzeagatik murrizketak eragiten badiote, jubilazioa aurreratua dela eta jasandako galera konpensatzeko helburuari erantzuteko aurreikusitako primak jasotzen ditu plan horrek. Udalean duten lana borondatez lagatzeagatik gizarte segurantzan jubilazio aitorpenik ez dagoenean ez da aplikatuko, eta beraz ez dira primak ordainduko. Hori izan da planak onartzaren aldeko botoak. Hau batez, onartuta gehatzen dira. 8. Plantilla organika osatzeko proposamena. 2022ko aurrekontua onartu zanean abenduaren 20ko plenoan, horrekin bate onartu zen plantilla organikoa, baino geroztik konturatu geha, naiz eta aurrekontuan diru izendapena aurrikusi, 2 lanpostu etzila jaso plantilla organikoan. Eta da, die laboratorio único administraria, todo albiltegiko administraria. Proposamena da plantilla organiko hori osatzea. Proposamena onartzaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 9 aldeko botokin eta 7 abstentziokin.
Boto azalpenik? Bale. 9. 40. areako exekuzio unitatearen hiri antolakuntzako plan bereziaren 4. dokumentu aldatuari behin betiko onarpena. Hasierako onarpena eman zitzaion alkatearen dekretuz urtarrilaren 28an erakusgai egonda, ez da inolako alegaziorik aurkeztu, eta orduan proposamena da behin betiko onarpena ematea, etenda zeuden udal baimenen suspensioa altxatzea, eta ekainaren 30ko 2006 legeari jarraituz, lege horrek aurreikusten duen prozedura berriari jarraituz, Gipuzkoako Foru Aldundiko mugikortasun eta lurralde antolaketako departamentura behin betiko onarpenaren espediente administratiboa eta dokumentu tekniko sigilatua paperean eta euskarri informatikoan bidaltzea. Baita, aurreko puntuan zehazturiko espedienteak Gipuzkoako Foru Aldundira igorri ondoren, 96. artikuluak agintzen duena aintzat hartuta, udal erabakia eta plan bereziaren irigintza arauak Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta lurralde historikoan gehien irakurtzen den egunkaritako batean argitaratzea. Proposamen hori onartzaren aldeko botoak, aho batez, onartuta geratzen da. 10. EAJaren mozioa Mendebaldeko Saharako gatazka politikoari buruz. Gaizarrenarekin bialdu zitzaizuen EAJaren mozioa, geroztik mozio horretan aldaketa bat adostu dute EAJ eta EH Bilduk, eta adostutako testue da irakurriko dudana. Espainiako estatuak arrazoi historiko, politiko eta juridikoengatik erantzunkizun handia dauka bizi dirauen Mendebaldeko Saharako gatazka politikoan. Izan ere, 1975ean Hagako nazioarteko auzitegiak legez kanpoko jo zituen Madrilgo akordioak. Ondorioz, Marokok ez dauka subirotasunik Mendebaldeko Saharan eta okupazioa legez kanpokoa da erabat. Duela hamarkada batzuk, Nazio Batuen gutunean jasotzen denarekin bat etorriz, Nazio Batuen erakundeak Mendebaldeko Saharaz adierazi zuen lurralde ez autonomoa dela eta gobernuko propioa osotasunean eskuratu ez duten herrien lurraldei ematen zaien izendapenaren arabera. Afrika osoan Mendebaldeko Saharakoa da oraindik etenda dagoen estatutu postkolonial bakarra. Halaber, Nazio Batuen erakundeak Espainiako gobernuari etengabe erreklamatu dio potentzia koloniala administratzailea izanik de jure ere bai Auzitegi Nazionalak 2014an ebatzi zuen autoaz geroztik alegindu dadila behar aina Saharako herrian bere autodeterminazio eskubidea erabildezan erreferendumaren bidez. Espainiako gobernuaren alde bakarreko erabaki berri hau ez da jarrera sinesgarria, ez da errealista ere. Izaera politikoko gatazka hau konpontzeko, horiek horrela. Bat, Bergarako udalak erabat arbuiatzen du Espainiako gobernuko agintariek Mendebaldeko Saharako gatazka politikoaren inguruan jarrera errotik aldatu izana. Historian inoiz ez bezala. Aldaketa honek esan nahi du Marokok Mendebaldeko Sahara erabat bereganatzeko dituen asmo eta ambizioekin bat egiten duela Espainiako gobernuak. Bi, Bergarako udalaren ustez, Espainiako gobernuaren azken jarrera honek erabat urratzen ditu nazioarteko zuzenbidea, Nazio Batuen gutunaren printzipio eta baloreak eta Nazio Batuen segurtasun kontseiluaren ebazpenak. Irtenbide politiko bidezko eta iraunkorra aldarrikatzen bai dute, alde bien artean adostua eta Saharako herriaren borondatea askatasun osoz adierazteko eskubidea gauzatuz amaitu beharko litzatekeena. 3. Bergarako udalak eskatzen dio Espainiako estatuari eta Europar Batasunari berari
Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak emandako ebazpenak errespetatzeko. Ebazpen horien arabera, Mendebaldeko Saharako era guztietako baliabide naturalak Saharako herriari dagozkio, eta haren baimenik gabe ezin ditu inork erabili. Lau, Bergarako udalak inplikatutako alde guztiei eskatzen diete uko egiteko provokaziozko edo indarrezko edozein ekintzari, eta konpromiso hartzeko elkarrizketa eta negoziazio prozesuarekin jarraitzeko, Mendebaldeko Saharan erreferendumerako Nazio Batuen misioarekin, MINURSO, hitzartutako akordioak erabat errespetatuz. 5. Bergarako udalak bere lurraldea okupatuta duen herriaren tragedia aitortzen du. Baita Masabortuan bizia arautea lortzen duten errefuxiatuena ere. Ondorioz, Bergarako erakunde zein herritarrei dei egiten diegu jarrai dezatela Mendebaldeko Saharako eta Tinduzeko kanpamentuetako egoera humanitarioa hobetzeko laguntzak eskaintzen. 6. Bergarako udalak berresten du fronte polisarioa dela Saharako herriaren ordezkari legitimo eta bakarra. Nazio Batuen erakundeak eta nazioarteko komunitateak hala onartuta. Bozkatu ingo dugu. Onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, onartuta gehatzen da 15 aldeko botokin eta bat aurka. Boto azalpenik, norbaitek? Azkena eskaera eta galderak. Besteik ez badago, bukatutzat, mongo dugu martxoko pleno hau. Eskerrik asko danoi.